elkarrekin ditugulako pausuak egin, bete ditzagun etxeak eta baita kaleak ere. Izan ere, egiten dugunaz garenaz, harro egoteko garaiak badira, harro plazan, online, bizitzan, harro herri eta harro noski baietz, korrikan. Gabon deizuela guztioi halako egun berezirik, ez da izango eguraldiagatik, ez Madril aldera goaz, azenolako giro berezia dagoen, eta tira, aurrez auspotutako badirudi kaleko frankista guzti horiek ez direla hainbeste izan, baina ikusteke zer izango dena aurrerantzean. Edonola ere, Madrilgo Kongresuan investidura egunak izan dira, eta Pedro Sánchez Hego Euskal Herriari dagokionean, Espainiako ordezkari nagusiena, ia nagusiena, ez dugu ahaztuko estatuburua ez dela horre tartean hautatutakoa izan, baina gauzak honela, azpimarratzeko lerroburuak besteak beste batetik, gehiengo zabalez hautatua izan dela Sánchez presidente eta 8 alderdiren babesarekin azken hamarkadetako babes zabalena eskuinak eta bereziki eskuin muturrak estatu kolpetzat ere jo nahi izan badu hautagaitza honen prozesu guztia. Gauzak honela interesgarria lerroburuen artean lurraldeen ereduari buruzko eztabaidari ekiteko prest omen da Sánchez jauna. Bereziki interesgarria da lerroburu hau azken egunetan amnistiaren lege proposamena gora eta behera izan delako nagusi. Gauzak honela, Euskal agendari dagokionean, Euskal alderdi nagusien babesa izan duela aintzat hartuta, Eusko alderdi jeltzale batetik, Euskal Herria Bildu bestetik, baina erantzuna kasu honetan Mertxe Aizpuruari Sánchez jaunak zehatz-mehatz eta ondo neurtutako erantzuna izan da, baina bereziki argigarria eta esan genezake ausarta ere izan dela. En fin, el diálogo con su grupo parlamentario, señoría, ha sido fructífero y yo quiero reconocerlo una vez más en mis últimas palabras en esta intervención. Y tengo la convicción de que también lo será en esta legislatura que echa a andar, especialmente para seguir avanzando en las políticas sociales, efectivamente para abrir un debate sobre el modelo territorial, en el reconocimiento de derechos y en la dignificación de las relaciones laborales. A ello les convoco desde este mismo momento. Sé que van a estar efectivamente en una actitud constructiva y de nuevo agradezco el voto afirmativo de su grupo parlamentario a esta investidura. Nada más y muchas gracias, señora presidenta. Eta esango duzu zer demontra dabiltza kolpeko antenatik hauek ikusita zenolako bronka, zede bate bronkoa izan den, azken orduotakoa, azken asteetakoa, zirudien kanpoan itzela ere montatzekoa zela, eta azken batean ez dakit flux pixka bat ere izan da guzti hau, baina lasai, ze guzti horri buruz tartetxoa hartuko dugu, ez da ez hemen bukatuko kontua, kongresura bertara goazelako, ez zenuten espero ez da, lasai egingo dugu, baina horretarako, ez dakit, goazen argazkiari, ez dakit ikuspegi zabalago bat ematera. Goak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo, baina nonela ezen gehiago txoria izango, baina nonela ezen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite, eta nik txoria nuen maite.
Inbestidura honi buruz kasi-kasi esan genezake sare sozialetan gehiago hitz egin dela, ez dakigu auspotu baita ere halako giro bronkoa, giro bronkorik ez da falta izan, behintzat itxuraz, baina ez dakigu pasilloetan elkarri kolpeka aritu den inor. Guzti horri buruz, nolare ziur, Nahua Albak ziurtatuko digula egoera zehatza zein den, bai kongresu barruan, baita kanpoaldean ere. Nahua Alba, bizirik ikusten zaitugu, osorik atera zarete, zein da egoera Espainiako ganbera nagusi horretan? Esana beharra daukat, pasilloetan giroa nahiko atsegina eta lasaia dela. Hemiziklo barruan, agian ez hainbeste, bronka desente ikusi ditugu egun bi hauetan, eta kalean bereziki mugitua da momentu honetan. Ambientea oraindik oihuak entzuten dira kanpoan, inbestidura bukatu da, baina jendea hor dabil oraindik protestan, ez da jende asko agertu goizontan, baina badago jendea eta oraindik ari dira oihuka ez dira nekatu oraingoz. Zentzu horretan, akaso giro bronko horren arrazoiak zeintzuk izan daitezken entzulei, esaten genien, geure asmoa etzela korte gaiztotxoekin etortzea, baina zaila da, ikusita zenolako ikuskizuna izan den, horretatik ies egitea eta erabat serioski planteatzea guzti hau. Sánchez Barre Algaraka ikusi dugu, Ismael Serrano ere protagonista egin dute, baina gaur tratore bat ekarriko dizuegu eta Aitor Estebanek ere bere minutua bilatu duela, esan genezake. Y señor Feijóo, que ayer me habló otra vez de tractores, quejándose de que yo no quería el suyo. Segi dezagun, Esteban jaunak traktore honi buruz zer aipatu nahi zuen, Rajoyren garaietara eraman gaitu, zein da kontua? A ver si diciéndoselo como hacía con Mariano, con una rima consonante y otra sonante, consigo que lo entienda. Rima kontuak, aurrera eta atzera, badator. Esteban jauna badator, karrerila hartu du. Aipatuko dugu gainera, Nahua orain galdetuko dizugu segidan, Eusko Alderdi Jeltzalearengan deigarri egin zaigu, guzti hau aintzat hartuta, ezakit, 78an demora galtzen aritu ginen, zer demontretan, akaso jauzi hau lehenago egin beharra zegoen, hau ere berezik interesgarri izan da. Alberto, tu tractor tiene gripado el motor por usar aceite Vox. Ez dakit, niri txiste honek ez dite halako graziarik egin, ez dakit zuri Nahua, baina nun kokatuko dugu. Zer esan nahi zion Eusko Alderdi Jeltzaleak Alderdi Popularrari? Eskuinaren artean, ze giro daukate? Beno, entzun dugun eztabaida datorren legealdiaren muestra, adibide ezin hobea izan da, eta bereziki EAJaren posizioari dagokionez. EAJ betidanik agertu da lasai eta eroso eskuinarekin itunetara iristen, ez zuen arazorik izan Rajoyrekin ituntzeko, ez da Aznarrekin ere hori gogoratu beharra dago, azken finean EAJ eskuineko alderdi bat da, baina momentu honetan PPren eta Voxen arteko lotura hain estua da, sortzen duena honen ondorioa dela EAJ ezin dela Alderdi Popularrera gerturatu. EAJ Alderdi Sozialistaren eta Sumorren blokean sartu da ez daukalako alternatibarik. Bereziki gainera, kurtso politiko honetan hauteskundeak gertu dauden. Eta orain daukan beharra, EAJak duen beharra birkokatzearena da. Ezkerreko blokean ez da guztiz eroso sentitzen, bere euskal agenda ez delako euskal agenda bakarra, EH Bildu dagoelako hor lehian, eta gainera, blokea aurrerakoia delako, eta hor, maila ezberdinak daude, baina alderdi ezkertiar asko dago, eta ez da EAJaren leku naturala, baina noski, Feijóo Vox kide favoritua izan da, hor ez dago ere lekurik EAJarentzat. Oso legealdi komplikatua izango da Aitor Esteban eta bere kideentzat.
Datozen legealdi honi begira, akaso akordio hauek eta estatu ereduari buruzko eztabaida honek aurrerago begira ere jarri gaitzake, legegintzaldi batetatik haratago, estatu plurinazionala, hori behin eta berriz estatu kolpetzat jotzen ari da eskuin muturra, Alderdi Popularrak bere burua palestran jarri du eta toki zailean, orain edozein mugimendu egin ahal izateko, edonola ere egurra guztiek jaso dute, era batera edo bestera, zentzu horretan herrin interesgarria izan da. Orain ikusita Sánchez gehiengo zabalez hautatuta 8 alderdiren babesarekin, horrek esan edu konpromisio ugari hartuak izango dituela, eta agenda honezkero nahiko baldintzatuta. Batzuk diote, Sánchezek orain inoiz baina botere gehiago izan dezakela ala eta guztiz ere, Sumarrekin izan dezaken aliantza horrekin, Podemos alde batean utzita batean, Euskal Herria Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalearekin bi agenda paralelorekin. Nola ikus genezake Sánchezen agintaldi hau, presidenteak berak hartuko duen bideari dagokionean? Bueno, argi dago, ez dela aspertuko, oso oreka komplikatua mantendu beharko duelako. Alde batetik, bere alde egin duten alderdien artekoa. Bere blokea momentu honetan oso anitza da, ez bakarrik lurraldetasunari dagokionez, baizik eta ideologikoki ere eskuineko eta ezkerreko alderdiak daude bloke barnean, eta guztiek izango dute botere handia, talde txikiek ere legealdi osoa baldintzatu dezakete, eta taldeek hori badakite zer nolako boterea izango duten, eta badakite ere investidura akordio puntuala dela, baina hemendik aurrera legealdia hasiko dela, eta hor beraien gaiak, beraien eskakizunak gaineratzeko botere handia izango dutela, eta hauek aurrera ateratzeko. Eta bestalde eskuina dago, oso oposizio latza, bortitza egingo duena, eta seguruenik eztabaida guztiak nahiko zatarrak eta konplikatuak izango dira. Zentzu horretan, eta bukatze aldera, badira, ahots kritikoak amnistiaren lege proposamen horrekin, baina ez hain justu eskuin muturretik datozenak, baizik eta Kataluniako sektore zenbaitzuk, prozesu independentistaren aldeko apustu egin dutenak argiki, nolabait esanez, akordio hauek neutralizatzeko helburuz ere badatozela, Alderdi Sozialistak estrategikoki jokatu nahi duela, eta akaso zenbaitzuk egin nahi lituzketen referendum, galdeketa horiek, ez dakit, independentzia prozesu horiek estatuaren baitako bestelako akordiotara akotatzeko helburua izan dezakela. Badakit galdera filosofiko, meloi handia izango dela, legegintzaldi guztia horri buruz arituko dela, baina uste duzu kritika horiek arrazoi puntua izan dezaketela? Beno, estrategiak ezberdinak izan daitezke eta aukeratu eskutik epe motzeko estrategia bat da, azkenean bestaldean alternatiba ultraeskuina delako eta ez dagoelako beste alternatibarik. Eta egin dena da, garrantzitsuan nire ustez alde batetik ituntzeko borondatea egon delako, bestetik argi utzi delako erantzuna politikoa izan behar dela, eta argi utzi da ere, erantzun politiko horren inguruan ez adostasunak egon daitezkela, eta ez adostasun horiek ere adostu daitezkela. Eta bidearen erdia egitea posible bada elkarrekin, bidearen erdi hori elkarrekin egin beharko dela, eta gero ikusiko dugu. Iparrak noski ezberdinak izango dira, eta hor ere itun honekin gatazka ez da konponduko, baina behintzat bidearen zati bat egin daiteke, eta behintzat bide hori politikoki jorratu daiteke, orain arte ez dena egin. Beraz, aurrera pauso txikia bada, baina aurrera pauso azken finean. Voxek eta eskuin muturrak zenbait egoera friki eragin dituzte, akaso horrek zenbaitzu ere atzera edo usatu ere ingo zituen, eskuin muturreko esan dezagun jende serioago bat, horrek ibilbidea izan dezakez, bart gauean ikusi dugu, Amerika kapitaina bera ere jipoitu dutela, azken egunetan saretan hainbat alditan ikusi duguna, poliziako infiltratua omen zen. Euren artean ere, liskarretan ikusi ditugu, Abaskalek alako pasio azkar bat egin zuen, naiz eta Vox kateko kazetari ezagunena ere ekarri, Trumpen antzerako kanpaina sustatzeko asmoz, Vox edota Abaskal bera bluff batean geratu ote daitezke?
Nire ustez, arazo handia izango dute bai Voxek eta bai Alderdi Popularrak legealdi honetan. Alderdi Popularrak alde batetik bere posizioa oraindik ez duelako aukeratu, edo Voxen diskurtsoa jarraitu eta bere estrategia jarraitu, edo bestelako posizio bat egin arduratsuagoa dena eta benetan politika egin nahi duela, ez gorroto diskurtsoak bota bakarrik. Eta bestetik Vox oso egoera komplikatuan egon daiteke legealdiak aurrera egiten badu eta hor Alderdi Popularrak alde batetik protagonismoa baldin badauka eta bestetik investiduraren blokeak ez duelako izango espazio politiko handirik. Beraien beraiek ez dutelako proiektu propiorik. Eta gorroto diskurtso horiek, hain bortitzak, hain zatarrak diren diskurtso horiek mitin baterako, kanpaina baterako erabilkorrak dira, baina legealdi oso bat sostengatzeko oso komplikatua izango da. Tira, pena handiz, hemen utzi beharko dugu. Ezagit kongresuan gaur bestelako girotxorik izango ote den. Orain pasilloetan jendeak zer dauka, hanka egiteko ohitura beralako batean, atzo Abaskalek hori ondotxo egiten badakiela ikusi arazi zigun, batzuk benetan langilea direlako eta beste batzuk alfer xamarrak ze girotxoan zematen duzu? Eskuinaren bulegoak dauden pasilloetan, ez dago inor jada, ies egin dute denek, besteak nahiko eta giro ona dago bai. Genekien bai lerroburu bat ateratzeko aukera izango genuela azken txampa honetan. Nago Alba, Espainiako ganbera handi horretatik, gaur kolpez kolpen antenatik albistegi azido eta fidagarri honetan, eskerrik asko beste behin ere, eta badakizu, laster batean ere hemen espero zaitugula berriz ere, eskerrik asko. Eskerrik asko bai. Eta ikusten duzue doinu martxosoak gogoko ditugula, politika aritzeko bestela gauzaren latza dagoelako, eta oraingo honetan edonola ere doinua edo tonoa zertxo bat serioagoa aplikatuko dugu, izan ere, Palestinako egoera muturreko honek 10.000 hildako oraindik ere Nazio Batuen erakundea eskatuaz, gerrak krimenak ezin direla gauzatu, tira, gertatzen ari denaren aurrean, honezkero zerbait egiteko gai izan ez baldin badira, mundu mailako potentzia handiek zerbait pentsatu beharko dute, orain arteko eskema moral eta giza eskubideen gaineko eskema hauek bertan bera bota dituelako Israelek. Hain zuzen ere, esango duzue, ze demontre eta sadiri dira hauek, ikusi duzue nahiko martxarekin, Baskoniaren partida hasi dutela, xunerekin aldapa gora bestiagatik ezagunagoa izango duzu batzuk, baina tira, hori zen bart gauean Gasteizen Buesarenan zegoen giroa, baina Palestinarekin elkartasunik ere ez da falta izan, Euskal Herrian, badakizuen mundu zabalean hainbat direla, debekuak, eragozpenak, baina tira, anoetan, sadarren, bart gauean Gasteizen baita ere.
Hori zen beraz, Bart, gauean Gasteizen zen giroa, Baskoniaren partidaren atarian, eta elkartasun mezu horiek mundu zabalean errepikatzen segitzen dute, baina atarikoan esan dizugu bezalaxe Palestinako egoera benetan muturrekoa da, eta honezkero bi estatu izatearen plantamendu hori, kasi duela mende bat atzera egindako plantamendu hori falazia handi bat izan dela, eta okupazio gerra bat izan dela hasieratik agerian ari da geratzen esandakoa. Hildakoak milaka dira, aurrak dira asko eta asko, eta Al-Shifa ospitalean gertatzen ari denak muga guztiak gainditu dituela aitortu du baita Nazio Batuen erakundeak berak ere. Tira, hauxe Palestinako egorari buruz gaurkoz momentu honetan aipatu genezakena. Eta bestelako doinuak hizkuntza eta bihotza uspotzeko, euskarari bide emateko korrika martxa betean helduko baita laster, aurten Irunen ekingo dio bideari eta helmuga berriz Baionan izango du. Badakizue, 11ak baduela halako itura berezi bat, korrika zuzenean eskaintzeko, 24 orduz, 10 egunez, eta gainera, kilometroz kilometro, nahi eran ikusi, elkarbanatu, deskargatu, tira, guzti hori helduko da, infernu txiki eder polit hori helduko da, baina ibilbide zehatza jakin gabe ere, irudikatu honezkero, korrikak euskara bizi berrituz Euskal Herri osoa zeharkatuko dela, Irunen ekingo dio bideari, eta kilometro ugari eginda, Baionan bukatuko du bidea. Bidegurutze honetan garaia da euskaraz bizi nahi dugula aho betez oihukatzeko. Harrotasunez. Mugi dezagun euskararen herria ingurua mugiarazi arte. Harroadi Kantauri itsasoa, Arabako mahats Bardeako guztin. Arrozite Pirineoko elur mehatzaldeko burdin. Elkarrekin nahi ditugulako pausoak egin. Bete ditzagun etxeak eta kaleak euskaraz. Harro egon garenaz eta egiten dugunaz. Harro plazan, online zein bizitzan. Harro herri eta harro korrikan. Kaixo, hemen gaude berriro, Danen eta Bio. Kaixo, zer moduz. Ongi, postura berri honetan pixkat arraro ez da? Ja, aurrez aurre. Aurrez aurre. Debate presidenzial baten modu. Porque gure urrengo gonbidatuak da... Gaur ez daukagu gonbidaturik, gelitu gare bakarri. Bueno, aterako dut perolotik gaia da jorratuko dugu bioko atera, aunque sea. Vale. Ai ama, bai, egin. Oixe. Ai ama, ze koincidentzia! Begira, ematen dugu preparauta dagoela. Gaur hitz egin behar dugu bakardadearen inguruan. Bakarkadea. Nik uste dut beti eukido dela oso presente bakardadean egotearen garrantzia. Osea, badakizu egoten. Gustetan ni daukot beste arazua, batzutan kostetan jategotia jendiaz. Baina hori nik deitzen diot antsietatea. Ansiedade soziala? Ez dakitola deitzea, baina egotea ratu guztia, adibidez, hizketan, ratu guztia, adi, aberse esaten ari diren erantzuteko testuinguru baten barruan. Me estás atacando. Bai. Gehiago eta gehiago ezagutzen garen enean, gero eta beldur gehiago dakat. Oso nada podcasta beldurra inguruan izatea, porque dago kristoneko beldurra. Osa, alkoholika de Murcia. Ez, baina, joder, beti ordu horretan bermuta, pues ni loikola. Eta esango duzue, hau ze Montre da,
Badakizu euskaraz bizitze honetan 11 bizitzeko era daudela, baita underground mundu hori, eta esango duzue, eta zer gehiago ari zara esaten guzti honekin ekine. Asteburu honetan bestelako agenda bat ere izango duzue, aurreratuko dizuegu baina, Pasai aldetik datozela eta Abadiñon izango direla igande eguardian. Jendea esaten du, sega son killers. Baina, bueno, bakoitzak pentsatzean nahi du. Sega esaten dut... Sega, ez da, ez segapotoa, txiste txarri karagarri izan dago, badakigu, tira, ez heteroriko tximista bat, ez da, gauzak honela, esango duzu eta nor de Montre dira hauek, Sega Sound Killer, aizue badakizue dolu garaia bizi behar izan dutela sortzaile eta musika talde askok, sorkuntza betean harrapatu zituelako etxeratze garaiak, eta garai horretako ukitu horrekin, baina atzean gelditu gabe, aurrera segitzeko asmoz, talde askok eta askok Durangoko azoka gertu dugu, hori adibide edo lekukoa da horretarako, baina lehenago Durangotik gertu. Abadiñon bertan, etxeratze garai horretatik ordutegi asko aldatu egin ziren eta garai bateko gaueko kontzertu gari, orain eguardian ere izaten ditugu, baita Bermu garaian ere igandetan. Hauxe da horren adibidea eta horrexegatik ekarri dizuegu. Asteburu honetan, Abadiñon Bizkaialdean izango den Pasaialdeko talde hau. Hainbat taldetatik datoz eta iganden esan da bezala, aukera izango dute, bertaratzen direnek ikusteko eta gu berriz bagoaz, gehiago nahi duzu ezta, lasai, ze asteburuan gainera itsaso atutxa izango dugu hemen, investiduraz eta hainbat kontutaz aritzeko eta antenatika eta albistegia, astelenean bueltan, eskerrik asko, gabon pasa.